Gabon deizuela guztioi, martxoaren 9 honek espetxera garamatza, azken ordua bertatik iritsi baitzaigu, badirudi Ibon Iparragirre presoak, larri gaixo dagoen presoak berriz ere jipoi bat jasan duela. Azken berria dugu hori, berehala xehetasun gehiago, baina hasteko eta behin lerroburuak gaurkoan. Ibon Iparragirre, larri gaixo dagoen Ondarroako presoa berriz ere jipoitu duela salatu du familiak, hori baieztatu berri dio Hamaika telebistari, Alkalara eraman zuten asteartean, txaurgo horritxun egiteko zioten mediku azterketa egin gabe eraman zuten bertara gainera, igandean zendu zen, gogora dezagun Iparragirreren aita presoa ekarri bai, baina eskuburdinak jarrita ezin izan zuen azkenaldikoz besarkatore egin. Donostian bestalde, Sara Majarenaz eta Izar 24 orduz itxita dauzkatela salatu dute senidek eta lagunek. Datorren ostegunean ekitaldia egingo du Ama-alabak etxeratzearen aldeko plataformak. Nabarmentzeko, Izarrek 5 hilabete zituela, Sara Majarenazek 3 laurdenak bete zituela, eta legea betez ordutik behar zituztela biek espetxetik kanpo. Bestalde, Eusko Alderdi Jeltzaleak berriro irabaziko lituzke Gasteizko Parlamenturako hauteskundeak, hori orain eginez gero behintzat, hala dio EITB Focus inkestak, gaur jakin dugunez, Euskal Herria Bilduk bigarren indarra izaten segiko luke, PSek aurre hartuko lioke Elkarrekin Podemosi, eta 3. postuan kokatuko litzateke, azken horren aurretik, eta Alderdi Popular izango litzateke, azkena eserleku bat galduta. Everesterako espedizioa amaitutzat eman du Alex Txikonek, eguraldiak hobera egiten ez duela eta taldekideak nekatuta daudela ikusita, Oinarrizko kanpalekura itzuli da Mendizale bizkaitarra. Gabon deizuela guztioi berriz ere esan da bezala, gaur azken ordua espetxetik Alkalatik datorkigu, izan ere jakin berri dugu Ibon Iparragirre presoak, Ondarroako presoak larri gaixo dagoenak berriz ere eraso bat jasan duela, hala jakinarazi du familiak berak. Gogora dezagun, Ibon Iparragirre orain egun gutxi Ondarroara ekarri zutela, aita zendu baina ordu batzuk lehenago, jakintzen gainera eskuburdinak jarrita izan zuten une oro, eta atzera buelta eramaterakoan, Txagorritxuko ospitalean mediku azterketa egitekoa bazuen ere, familiak beraiek salatu zuen, goizaldeko ordu txikitan atera eta Madrila eraman zutela atzera berriz ere. Mediku azterketarik egin gabe eraman zuten beraz, ez hori bakarrik, azken ordutako albistea baita, funtzionario talde baten aldetik jipoia jasan duela familiak jakinarazi duenez. Jonkirru Iparragirre anaiarekin hitz egiteko aukera izan dugu orain minutu gutxi. Gaur, eguerdian, Manu Azkarate, larriki gaixo dagoen euskal preso politikoaren bikoteak deitu duela gure amaren etxera, esanez, Ibon eta Manu biak batera zeudela Alkalamekoko erizaintza moduluan. Handik denbora gutxira, ordu erdira edo, Alkalamekoko espetxean dagoen preso sozial baten bikoteak deitu dio gure amari, esanez, bere bikoteak esan diola, entzun duela, Iboni atzo funtzionario batzuk jipoi bat eman ziotela, beste jipoi bat. Oso kezkatuta gaudez, ez dugu Ibonekin hitz egiterik izan oraindik, eta gogoratu behar dugu baita ere, Ibon bere aitaren egoera kritikoa dela eta Euskal Herrian egon dela egun batzuk, izan ere bere aita berarekin batera zegoela hil zen, eta Zabaiako espetxean egon da egun batzuk, baina pasaren hori aprobetxatuz, astelenean Ibonek hitzordua zuen Txagorritxuko mediku batekin, froga mediku guztiak berriro egiteko eta bere osasun egoera gaur egun zein den zehaz-mehatz jakiteko. Esan behar dugu eta salatu behar dugu froga mediku horiek ezin izan direla egin, zeren astelenean bertan goizeko ordu bietan Zabaiako espetxetik Alkalamekoko espetxera eraman zuten. Kezkatuta gaude, ze Ibonen egoera oso larria da, Ibonek gaixotasun larri senda ezin eta itzuli ezin badauka, eta orain ikusten ari gara, ematen duenez beste jipoi bat eman diotela eta informazio gehiago eukiala zabalduko dugu, baina momentuz hauxe da esan alduguna.
Hori beraz, Ondarroatik jaso dugun azken ordua esan da bezala, Ibon Iparragirreren egoera biziki larria berez bada, baina azken ordutako gertakari hauek albiste honik ez dute ekarri zalantzari gabe. Donostia aldera goaz segidan orain, Izar eta Sara Majarenasen egoeragatik kezka azaldu baitute, bai familiak baita ama-alabak Euskal Herrira etxera ekartzeko plataformak berak, azken orduotan etxe tutelatutik ateratzeko mugak ere ezarri baitizkete bainat. Bai, izan ere, plataformak ohartarazi duenez, azkeneko erabaki honek ez ditu inolaz ere aurraren beharrak asebetetzen ez da konpontzen ere, eta berriro ere Izar txikia biktima bilakatzen du, eta ondorioz ama-alabak elkarrekin eta libre egon daitezela eskatu dute berriro ere Donostiako kaleetan. Honek ezegonkortasun handia sortzen diola umeari. Dakizuen bezala edozein adituk esaten du umeek egonkortasuna behar dutela, umeek rutinak behar dituztela, eta bar. Guztiz kontrakoa gertatzen ari da ume honen kasuan. Eta beste ondorio larria da, beraien ingurune naturaletik oso urrun daudela, esan bezala 500 kilometrotara. Hilabete hasieran malgutu zioten zigorra Majarenasi, eta ondorioz Izarrekin harrera etxe batetan egoteko aukera izan du Donostiako presoak, eta zentro batetan egotea baimendu ostean, 24 orduz itxita daudela biak ohartarazi du plataformak, inora irteteko baimenik gabe, eta horiek hala, eta aurrak bere ingurune afektibo eta kulturalean behar duela aldarrikatzeko, ekitaldi bat antolatu dute datorren ostegunerako Donostiako Intxaurrondo auzoan. Urtarrilaren 15ean aurra labanaz zauritu zuen bere aitak, kartzelatik ateratzeko baimen bat baliatuta. Espetxean jaio zen umea eta amarekin bizi zen Pikazenteko espetxean Donostiatik kasik 700 kilometrotara. Martxoan bete zituen Izarrek 3 urte eta legediaren arabera orduan utzi behar zuen espetxea. Ordea, erasoaren ostean elkarrekin edukitzea erabaki zuen epaileak. Nabarmentzekoa da, hala ere, Izarrek 5 hilabete zituela, orduan Sara Majarenasek zigorraren 3 laurdenak bete zituela eta legea betez orduz geroztik kalean egon beharko luketela biak ala biak. Bien bitartean, datorren martxoaren 13an da astekoa, Sandra Barranetxe Euskal Herritarrak aurkeztutako tortura salaketa auzia dela eta astekoa den epaiketa. Horren atarian, asteburuan manifestazio deia egina dago, Bilboko kaletan egingo dena, bertan argi salatu nahi izan dute deitzaileek Euskal Herritarrak, torturak pairatutako Euskal Herritarrak 5.600-dik gora badirela. Hori aitortu eta erreparatu egin behar dela, bai instituzioetatik, baita gizartetik ere. Nafarroan bestalde gobernuak kanen aktak igorriko dizkio auzi hau ikertzen ari den batzordeari. Gogoratu 2000 eta 2012 bitarteko aktak igorriko dizkiola gobernuak batzorde honi, eta orotara 54.000 folio baino gehiago izango direla honatz, Maria Solana gobernuko bozeramailearen hitzak. Kaja Navarraren Nafarroako kutxaren inguruko ikerketa batzordeak eskatu bezala, entitatearen gobernu organoen bilkuren aktak bidaltzea erabaki du gaurkoan Nafarroako gobernuak ere. Osotara, 54.000 orrialde dira, hain zuzen, 2000 eta 2012 urte bitarte ospaturiko bilera hoiei dagozkienak. Araba Bizkaia eta Gipuzkoan bestalde lanaldi partzialak ditugu albiste, izan ere ikuskatutako datuen arabera 117 ez ziren legezkoak izan eta horren baitan ondorioak ere etorri dira. Jaurlaritzak lanaldi partzialeko kontratu guztiak ikuskatuko ditu datozen 2 urteetan, iruzurrak topatzeko, hori jakinarazi du, eta enpresariek diote oro har legea betetzen dutela. Hala eta guztiz ere, datuek argi esaten dute, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan esaterako, ikuskatutako lanaldi partzialen 117 ez zirela legezkoak, gogoratzeko baita, gaur egun lan merkatuan lanaldi partzialak aldi batekoak nagusitzen ari direla, eta horien legezkotasuna zalantzan jartzen duten erakunde eta sindikatuak hainbat direla, tira, badatu orain mahai gainean badugu, eta ikuskatutakoetatik 117, ia 120 alegia, ez dira legezkoak.
Eta bestalde, zergatik ezin dugu euskaldunok Espainiarri buruz txantxarik egin, hori albiste dugu azken egunotan, izan ere euskalduna naiz eta zu saioaren ondotik sortutako arrabotsa ez da baretu inondik inora. Miren Gaztañaga, aktorearen ganako jazarpenaren ondotik, elkartasun mezuak ere zabaldu egin dira, baina bestelako hausnarketetarako tarteare hartu dute hainbat adituk, bai komunikabidetakoak, baita gizarte arlokoak ere. Eta luzatutako galderak hauexek besteak beste, nork ezartzen duen marragorria, Jaurlaritzak errazegi hartu ote duen bere gain ustez manipulatutako irudien ondoneko erreakzio espainiar hau, eta tira, horren baitan, erakunde publikoek zer nolako jarrera izan behar duten. Uxue Barkosek bat egin du Eusko Jaurlaritzarekin euskalduna naiz eta zu auzian. Nafarroako gobernuko presidenteak onartezin jo ditu isekak PPN-ko bozeramaile Ana Beltranek egindako galdera bati erantzunez. Inigo Urkulluk bere egin zuen astelenean, ETB bateko saioaren eraginez hainbat herritarrek jasan duten iraintsentipena. Telebista publikoak gainera kontrol neurriak iragarri ditu eduki iraingarriak berriro ematea saieste aldera, eta saioa webgunetik ezabatu du. Uste dut, iraingarri gertatzen direla batez ere sentimentuen inguruan jokatzen dutelako, eta ez dakit sentimentuak diren gauzarik egokiena umorea egiteko. EITBek bere funtzio publikoan helburu eta ardura bezala dauka hiritar eta herritar guztientzat informazioa eta entretenimentua ematea, eta uste dut eginkizun hori kontua handiz bete behar duela. Polemika bukatu da, EITBko zuzendariak barkamena eskatu du, lehendakariak hitz egin du, eta gure ustez ondo hitz egin du. Saioaren inguruko zalaparta baretzen badoa ere, zer pentsatu eman die askori boterea eta hegemonia kultural eta politikoaren inguruan. Eztabaida honetan, niretzat tamalgarria litzateke Bizkaiko alderdi popularraren gazteak baldintzatzea zein izan behar duen ETB-ri zer eta ETB-ri buruz eman behar dugun eztabaida politikoa. Nire ustez ni berkotkatu nahiko nuke politika publiko baten eztabaidan, eta ze misio daukan, ze paper jokatu behar duen gu danok osatzen dugun euskal esparru edo sistema komunikatibo honetan, eta zein dan bere bideragarritasuna eta bere proiekzioa etorkizunera begira. Hori da eztabaidatu egin behar dena. Eta uste dut honek erabat desitxuratu egiten duela hori. Orduan, kapazak izan beharko gineateke ez erortzea horretan. Eta gero harritu egiten nagoena da arduren kontua. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzak ze erraz, Gasteizko gobernuak ze erraz asumitu egiten duen manipulazio horren markoa, inolako matizi gabe onartu egiten du hori izan dela programa, jendeak buruan daukan programa ez da benetan emititu zena. Programa hori bere ale guztietan euskal estereotipo esari zen, programa horretan adiginen euskal estereotipoetatik Espainiar estereotipoak nola ikusten diren aztertzen, eta beste guztia lekuz atera da, 8 minutoko lagin batetik, gaizki itzulitako lagin batetik, programa oso bat kuestionatzen ari da, eta orain gure burua defenditzeko ere aukera gutxi daukagu, programaren bertsio osoa ikusteko aukerarik ez dagoelako inon. Beraz hemen interes bat egon da, interes bat programa horretan agertzen den jendearen kontra, eta interes bat batez ere Euskarazko telebistaren kontra. Badaukat irudipen hori, erdarazko telebistetan euskaldunei buruzko irainak egon direnean eta estereotipo ridikuloak egon direnean, inorrez da asaldatu. Eta berriro ere, argi gelditu da nola gurearen moduko herrietan, kultura zapaltzailea eta zapaldua daudenean, kultura hegemonikoa dela beti, hizkuntza hegemonikoa dela beti, nori eta zerbaitik barre egin behar zaion erabakitzen duena, eta orduan besteok kastratuta gelditzen gara, eta hori zentzura da. Araze kasualitatea saldu gaitu digutela ideia bat etengabe esanaz norberaren buruaz barre egitea positiboa da, eta euskaldunek ere ikasi beharko zenukete hori egiten eta aprobetxatu 8 apellidos baskos ariketa hori egiteko, baina alderantzizkoa gertatzen denean, boterea duena, kasu honetan Espainiari, ez dio bat ere grazirik egiten bere buruaz barre egin behar izatea. Eta sortzen da, kasu honetan, Euskaldun naiz eta zu programarekin, saioarekin gertatu den iskanbila guztia.
Miren Gaztainaga aktoreak saioan izan zituen hitzak testu ingurutik atera dituztela azaldu du eta barkamena eskatu behar izan du bere kontrako kanpaina egin baitute askok eta asteburuan estreinatu duen El Guardián Invisible filmaren kontrako boikotera ere deitu bazuten ere, harrera ona izan du azken egunotan takilan. Bere hitzak gaitzetsi egin zituen lehenik Planeta taldeak, filmaren banatzaileak eta ondoren pelikularen lantaldeak. Eta eztabaida honen atzean EITB-ren balizko erreforma. Gure ustez, EITB-en gestioaren eredua aldatu egin behar dugu, berrikusi behar dugu, Euskadiko hiritarrek kalitatezko telebista eta irrati publikoak merezi dituztelako. Gauza bat da polemika hau, eta polemika hau bukatu da. Eta beste gauza da, ETB-ko eredua erreforma egitea, eta hau egingo dugu parlamentuan eta ponentzian, eta erreforma hau edo errebizio hau handia izango da, eta alderdi guztion artean egingo dugu. Elkarrekin Podemosek EITB-ren legea aldatzeko Eusko Legebiltzarrean egindako proposamena ez da aurrera atera. EAJak, PSek eta PPek aurka bozkatu dute gaur eta EH Bildu abstenitu eginda. Lander Martinezek kritikatu du ez dela pausorik eman egunotan EITB-ren erreformari aurre egiteko lantaldea martxan jartze bidean. Elkarrekin Podemosek mahai gainean jartzen zuen eztabaida blokeatu egin dute, bai gobernuko alderdiek eta baita ere oposizioko taldeek. Iñigo Urkulluren gobernuak 100 egun bete dituen honetan, EITB Focus inkesta sortaren 6. alea ezagutu dugu gaur. Bertan egindako prospekzioaren arabera, herritarren gehiengoak ontzat ematen du EAJak eta PSek osatzen duten bikoaren jarduna, eta hauteskundei dagokionez gaur egingo balira, Eusko Alderdi Jeltzaleak legebiltzarkide bat gehiago izango luke, EH Bilduk egun dituen 18 horiei heldu egingo lioke, eta Podemosek zein alderdi popularrak bere egingo lukete alderdi sozialistaren mesedetan. Lehendakari gaiei dagokionez, Iñigo Urkulluk eta Maialen Iriarte parean topatu genitzake, 6 puntu terdiko puntuazioarekin, Pili Zabalak gora egin du eta Elkarrekin Podemoseko hautagaiak 5 terdiko nota jaso du, eta suspensoan kokatzen dira Idoia Mendia PSeko idazkari nagusia eta eskasen Alfonso Alonso 3 puntutara iristen ez delarik. Eta irudiotan ikusten duzuen bezalaxe, Jaurlaritzak negoziak eta prozesuan murgilduta segitzen du, izan ere, espero da, asteazkenerako akordiorik erdiestea, 2017ko aurrekontuei dagokien horretan, bilkura ikus dezakezue, bertan Jaurlaritzako buru, Iñigo Urkullurekin batera da Pedro Azpiazu Ogasun Sailburua, tira, PS eta Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariekin batzartu dira, Idoia Mendia eta Andoni Ortuzar ikus ditzakezuen bezalaxe. Lehenago, Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemosekin egin dituzte bilkura horiek aste honetan zehar. Tira, ikusteke da, oposizioarekin egindako bilkura horien berri eman da, zertan gauzatuko den, Azpiazuk aitortu baitu, zaila izango dela, aurrekontu horiek aurrera ateratzea, izan ere, gainerako alderdi baten babesa beharrezko izango dute, aurrera atera ahal izateko. Elkarrekin Podemosekin badirudi zailtasunak egon badituztela, hala adierazi du Azpiazuk berak, izan ere, zerga erreforma eta diru sarrerak bermatzeko errenta igotzea jarri ditu Elkarrekin Podemosek aurrekontuei babesa emateko ezinbesteko baldintzatzat, eta Jaurlaritzak ez ditu proposamen horiek begi onez ikusten. Hortaz, Euskal Herria Bildu edota Alderdi Popularraren babesa bilatzea lirateke aukera bakarrak. Datozen egunotan berriro batzartuko da Azpiazu, Euskal Herria Bildu, Podemos eta Alderdi Popularreko ordezkariekin. Eta emakume langilearen nazioarteko egunaren ostean, gaur oraindik ere albiste, egunero baita emakumeen errealitate gordina errealitatearen abiapuntu izan daitekeena. Horren baitan, azken orduotan albiste izan ditugu, nola ez, martxoaren 8an emakume langilearen egunaren arira egindako manifestazio, handana gainera bainat. Bai, milaka lagun bete zituzten atzo Euskal Herriko eta baitaren Baionako karrikak, eta Bilbon adibidez egun indarrean dagoen sistemaren kontrako mezua entzun ahal izan genuen.
sistemak zutik bizirauteko berme bakarra gu garelako bazterretako jendea, emakumeak gara sistema bizirik irauteko berme bakarra. Hori da egungo 21. mendeko bortizkeria, sistema heteropatriarkala eta kapitalistaren arteko aliantza. Bilboren kasuan, adibidez, egun osoko paroa planteatu beharrean, egin dugu goizean ordu erdiko planto bat El Corte Inglés aurrean. Tú no me vas a golpear, tú no me vas a denigrar, tú no me vas a obligar, tú no me vas a silenciar, tú no me vas a callar. No sumisa ni obediente, mujer fuerte, insurgente, independiente y valiente, romper la cadena de lo indiferente, no pasiva ni oprimida, mujer linda que das vida, emancipada en autonomía, antipatriarca y alegría. Izan da, basakeria heteropatriarkal kapitalistaren aurka, feminismoa zorroztu. La comunidad, la que despierta la vecindad, la que organiza la economía de su casa, de su familia. Gutako bat ukitzen badute, guztiok ukitzen gaituzte. Dik hautsi gure kateak, zutik. Bilboko irudiak ziren horiek, manifestazio jendetsuak Bilbon eta baita Iruñean ere, izan ere, alderdi edo egoera sozioekonomikoak ere protagonismoa izan zuen atzokoan. Emakumeen egoera laboralak protagonismo berezi hartu zuen gainera Iruñako kaleetan, ez baita aztekoa Kapraboko emakumeen langileak borrokan daudela. Deialdi internazionala badagoelako lanaldi uzterako eta greba, emakumeen greba egiteko. Eta, Euskal Herrian ez da posibla izan lanaldiaren ustea egitea, baina bai pentsatu dugu bai herrialde ezberdinetan keinu bat edo halako zer egitea, pixkat gure elkartasuna adierazteko munduan zehar gaur greba egingo duten emakume guztiekin, eta horregatik deitu izan dugu elkartaratzea gaur 12, baina gogoratzea ere manifestazioa eta mugimendu feministak deituriko manifestazioa gaur izaten dela beti bezala 8:00 eta Iruñan Gaztelu plazan. Gaur ere gurekin bat egin dute baite Kaprabotik kaleratuak izan diren emakumeak eta baita ere etxeko langileak, ez? Bi sektore ezberdinak dira, batetik zerbitzutan lan egiten duten gehienezkoak emakumeak dira, prekarietate jasotzen duten gehienetan, lanaldi murriztuta, horrek esan nahi du ere gerorako bai langabezizariak eta baita ere jubilazioa etortzen denean gutxiago kobratzen dutela ere. Eta bestetik badugu etxeko langileen arazoa, hori horiek langileen estatutotik kanpo dauden langileak dira, eskubiderik apenas ez dute, egia da onartu zen edo aprobatu zen legearekin, etxeko langileen inguruaren lege horrekin eskubide gehiago badituztela, baina hala ere ez dira nahikoak eta dituzten eskubide gutxi horiek gehienetan ez dira errespetatzen, batez ere etxeetan interna moduan edo lan egiten duten langileen kasuan, gehienak ere emakume migranteak direla eta hori ere salatu nahi izan dugu, ez? Esan dugun bezala, batetik elkartasuna adierazteko elkartaratzea zen hau, baina gogora ekarri nahi genituen ere gaur hemen ezin egon diren emakume guztiak, ez? Bai arrazoi, prekarietatea batzutan arrazoia bat da hemen ez egoteko, ez? Lan baldintzak ez dietelako usten mobilizatzea, baina baita ere beste arrazoi politiko eta horrengatik ez dauden emakumeekin, ez?
Donostian, bestalde, Sara Majarenas eta alaba Izar gogoan izan zituzten Gipuzkoako hiriburuan egindako mobilizazioan bi alkalabiak indarkeria matxistaren biktimak direla gogoratuz. Baionan, bestalde, beste milaka emazte bildu ziren Lapurdiko hiriburuko karriketan feminismoaren eta emakumeen eskubideen alde. Batetik, indarkeria matxistak gordinki kolpatu ditu. Eta bestetik, espetxe politikaren aurpegirik bortitzena jasan behar izan dute. Espetxea, egitura patriarkal eta errepresiboa dela argi utzi. Horregatik, erdibideko irtenbideek ez baituzte asetzen. Sara eta Izar gurekin behar ditugu. Izan ere, martxoaren 8 baitan, hainbat izan dira, kalera ateratako aldarrikapenak, eta horien baitan, baita alderdi sozioekonomikoa bera ere. Oro bat hartuta, mobilizazio eta ekimen zehatzak bai, baina irakurketak izan dira, martxoaren 8 aldarrikapenekin batera plazara atera direnak. Martxoaren 8 eta 38 herrialde ezberdinetan emakumeen grebak. Euskal Herrian ere asko izan dira deialdi internazionalarekin bat egin eta ordu erdiko plantoa egin duten emakumeak. Emakume eta gizonen arteko proportzioa oso gutxi aldatu da azken hamarkadan. Eustaten arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko gizonek emakumeek baino 10.000 euro gehiago irabazten dute. Nafarroan, soldata arrakala Euskal Herri osoko handiena da 30,46koa. Hau horrela, emakume gizoneko kobratzen dutena irabazi ahal izateko 88 egun gehiagotan egin beharko lukete lan. Etxeko lanei, lan erreproduktiboei erreparatuz gero, desorekak ere agerikoak izaten jarraitzen dute. Adibidez, umeen zaintzan, emakumeek 4 ordu pasatxo egiten dituzte egunean, gizonek berriz erdia 2 ordu. Inek kaleratutako azken datuen arabera, 2014ko datuak hain zuzen ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan emakumeen urteko soldata gordina 7.489,5 euro gutxiagokoa izan zen gizonezkoen urteko soldata gordinarekin alderatuz. Nafarroaren kasuan, emakumeek 8.496,64 euro gutxiago. Beraz, datu hauek ikusita labek ataratako ondorioen arabera, emakumeen soldata 53,6 igo beharko litzateke gizonen soldatarekin parekatzeko. Instituzioetan ere ez da nahikoa parekoa, oraindik ere emakume eta gizonezkoen partaidetza. Legebiltzarran ere agirian geratzen da hori, tira, Gasteizko Eusko Legebiltzarreko legebiltzarkidein batek, emakume legebiltzarkideek ere adierazpena irakurri dute. Martxoak 8 delako, gaur, bihar eta etzi, parekidetasunaren alde lanean jarraitu behar dugulako, honelako eta politika feministetan sakontzen jarraitzeko bestelako proposamenak lantzen jarraituko dugu. Eta gaurkoan zaintza zarituko gara. Azken saioetan, behin baina gehiagotan mai gaineratu dugun gaia. Egun daukagun baimen eredua guztiz patriarkala da. Zaintzaren zama oraindik ere emakumen gain erortzen jarraitzen duelako. Gizonezkoak inplikatzeko, haien eskubideak, baina baita haien betebeharrak hartzeko moduko baimenak bultzatu nahi ditugulako aurkeztu dugu proposamen hau. Parekideak izango diren baimenak, transferiezinak eta 100% ordainduak. Egun daukagun sistemarekin ordea eta lehen aipatutako kontziliazio neurriekin, emakumeen etxeratzea bultzatzen jarraitzen dugu. Argi dago. Eusko Legebiltzarrean zen hori, tira, polizia eredua eta emakumeen errealitatea ere uztartu nahi izan ditugu. Aritz Romeo, Iruñeko segurtasun zinegotziarekin izan baikara, ez da ahaztu behar, polizia ereduaren eztabaida mahai gainean dela, eta Iruñako udal gobernuak aldaketa horren baitan, polizia eredua ere egokitu egin nahi du.
Emakumeen eta gizonen arteko parekotasuna bermatzeko baldintzak ezarri baita emakumeen askatasuna bermatu ere. Sexista bat, pairatu duen emakume bat, barrutik erabat txikituta dago. Psikologikoki, fisikoki inkluso, eta gainera, askotan, kulpabilizazio bat pairatzen dute baita ere ez. Eta beraz, horren aurka lan egin behar da. Egiten den lehendabiziko gauza da, biktimari, emakumeari, babes osoa eman, psikologikoki badaukagu akonpainamendu zerbitzu berezi bat udaltzaingoan, eta gero, investigazioa priorizatzen da. Beraz, salaketa jarri behar da, eta salaketa jarri behar da lehen bailen, baina lehendabiziko gauza da emakumea bera ongi babestea eta osatzen laguntzea, ez? Kontuan izan behar dugu gauza bat oso garrantzitsua dela. Hori dena egiten ari dugunean ez bakarrik udaltzaingotik, aldaketaren udal gobernuak tolerantzia zeroko politika bat dauka eraso sexisten aurka, baina egiten dugu oinarri ideologiko batengatik. Eta oinarri ideologiko hori da askatasuna eta berdintasuna. Pertsona guztiok badaukagu aske sentitzeko eskubidea, eta ez ausarta sentitzeko eskubidea etxeragoa zenean. Bai emakumeak eta baita gizonezkoak ere. Eta askatasun hori bermatzeko ezinbestekoa da berdintasuna bermatua egotea. Ze azkenean indarkeria matxistaren atzean dagoena, erasotzaileen atzean ez dago perfil berezirik. Badaude klase altukoak, klase basukoak, edozein motatako erasotzaileak daude. Badago perfil bakarra eta da matxismoa. Eta matxismo hori estrukturala da gaur egungo gizartean. Eta beraz, estrukturala da, eta beraz, berdintasuna ez dago bermatua. Beraz, bermatu nahi dugu berdintasuna eta emakume guztien askatasuna. Horregatik, lan egiten ari gara, zintzoetatinko udaltzaingotik, baina baita ere aldaketaren udal gobernu guzti. Eta Europan ere izan dira Euskal Herriko mugimendu feministako ordezkariak. Izan ere, Europako jardunaldi feministak egin dira Bruselan, Guggenheim alderdi ezkertiarrak antolatutakoak izan dira, baina Europa osoko ordezkaritzak parte hartu du bertan, Euskal Herriko ordezkaritza ere zabala izan da. Honintza enbeitarekin izan gara aste honetan zehar, gaur bestalde, ekitaldi eta jardunaldiak zuzenan jarraitu dituzten kazetariekin izan gara. Maite Asensio eta Eider Olazar Berria eta Info7 kazetariak urrenez urren. Egia esan esperientzia politia hemen lantzen diren gai guztien, gai batzuen berri jasotzeko eta hemengo lan erritmoa ikusteko eta gero foro feministan landu dira ere bai hainbat gai eta badamazkigu klabe batzuk gero Euskal Herrian hausnartzeko lehenengo egunean landu zen abortoaren gaia eta sexu eta ugalketa eskubideen gaia. Asko harritu gintuen Irlandan ez daukatela abortatzeko eskubiderik eta zein egoera daukaten, oraindik 21. mende honetan eta zein borroka daukaten abortatu nahi duten emakumeek. Asteartean landu genuen gatazka politiko armatuak genero ikuspegitik, hainbat esperientzia ekarri zituzten, Kurdistanetik, Siriatik, Irlandatik, Kolonbiatik ere bai, Euskal Herritik Oiana Etxebarrieta legebiltzarkideak hitz egin zuen eta konturatu gara, pixkat oraindik leku batzuetan falta dela genero ikuspegia edo ikuspegi feminista txertatzea gatazka politiko armatuen azterketan eta Euskal Herrian, mugimendu feministak egin duela lan bat azken urteetan hortan aurrera egin ahal izateko. Atzo landu zen prostituzioaren gaia, nahiko gai polemikoa beti ere mugimendu feministaren barruan eta baita ere polemika pixka bat ekarri duena jardunaldi hauetara batez ere ikuspegi abolizionista landu delako eta ez delako aukera handirik izan beste ikuspegi batzuek hitza hartzeko. Eta gaur azkenik ikuspegi sozioekonomikoa, ez da? Hori da, eta gaurkoa berezik interesgarria izan da guztiak ere bai, baina gaurkoan ikustu oso borobila atera dela azkenean, aztertu delako austeritate edo murrizketa politikek zer nolako eragina duten berdintasunean eta lan munduan, eta bertan hitza hartu dute bai Grezia, Portugal, Euskal Herria eta Belgika, eta zakiz bat ematen zaidan, eta Espainiako emakume ordezkariek
Eta nik uste bakoitzak ertz hainbat landu dituela eta guztien artean oso osagarritua gelditu dela, oso betea eta interesgarria izan dela, bereziki baita ere bukaeran eman den eztabaida baita ere, lanaldi partzialen inguruan, eta oso interesgarria beraien artean nola sortu den eztabaida hori, eta nik esango nuke oso amaiera politia eman zaiola, borobila, eta bereziki aipatu nahiko nuke ere, aipatu duzu gatazka politiko eta armatuetan ez Euskal Herriko esperientzia zer nolako ekarpena egin duen hemen, eta nik esango nuke, bestela ere orokorrean Euskal Herritik gure ekarpena egin dugu. Barakaldon babes sozialaren aldeko ekimena egin dute gaur, bertan ur hornikuntzaren erabilera merkantilista salatu dute hainbat kolektibok. Udaletxeko gizarte zerbitzuen aurrean egin dute protesta, eta garai bateko bainu jantziekin egin dute benetan ikusgarria den ekimena izan da hau. Nazio Batuen elkarteak ura oinarrizko baliabidea dela aitortzen duela gogoratu dute, eta ur kontsortzioaren jarrera salatu dute, izan ere, azken hilabetetan uraren prezioa garestitu egin baita. Eta kirol kontu egingo digu tartea, izan ere, ikusgarriak dira irudiak, baina azkenik Alex Txikonek ezin izan du bete erronka. Izan ere, guraldiak hobera egiten etzuela eta taldekideen nekea tarteko, oinarrizko kanparlekura itzultzea erabaki du, eta beraz, mendizale bizkaitarrak espedizioa amaitutzat eman du, gailurra bete gabe. Infozazpi irratiak Alex Txikonekin berarekin hitz egiteko aukera izan du gaur bertan. Ondo, egun hobeagoak eduki ditugu, baina egun ez egun eta etxera gerturatuten garen eginean, posta pertsura desagertzen da, eta posta etotzen da geurea. Bai, urte osoko prestaketa, gero etxetik urte ginenetik abenduaren 25 egun pioa pasatu guztian morrena honetan, eta asko borrokatu dugu, baina asko lan pilo egin dugun, ere kaso 21 egun izan direz, bekanparekutik gora egin duazen egunek, eta noski, horako ebatzibet, horako erabakibet, kosta egiten da hartzea. Hori beti zaitu gara, neguko espedizioa da beti, azkenengo momentu arte, aguantau dugu beti bekanparekuen, eta hau da, neguko espedizioa gorreteko, egon bezara hemen eta pazientzio bat ukibia da, ez naiz de lan asko egin dezakezu lan guztia zikeratan, eta gero hilabete oso bat, eta 40 egun eguraldi txarra da, eta gure kaston beti erakutsi dugu hori, nik usteot, erakutsi dugu, bai hankak eta birikiteko guzela berezta igotzeko neguan, oxigenorik gabe, baina kontu da, faktore asko dago zela, guk ez dugu zela kontrolatzen, adibidez, aizearen kasuan, eta ez dugu egun bat bez, kontorraiteko, hilabete honetan. Guk behar dugu baldintza oso espezifikoak, hau da, goran, 8 milionetotara gongeike 45, 50 gradu zuzazpiko temperaturan, eta beti joten duzku, aizte ikusi dugu hilabete hauetan, bai paraletik edo mende batetik, beraz, aizte iziten da, 40-60 kilometroduko inguruen, orduen baldintza horiekaz, ezinezkoa itenako guri zaiatuta tontorra, biu egun bet, hori joten duzkula oso gizi, 25-30 kilometroduko batazbesteko abiaduran, orduen baldintza horrik ez direz bete, eta ja hortik gora arriskatzea da asko, eta neguen guztiz ezberdina da, neguko espedizio bat da, ez da barkatu jaka potolo bat jartzea, zein eskularro potolo batzuk jartzea, guztiz ezberdina da, beste ronka bat da, beste kirol mota bat da, eta hemen beste planifikazio, beste era batera antola beharra dago, eta gero batez ere, goiko altura horietan zagoztenean, asko kostetan da, eta etxera bueltau beharra deko gure, eta guru noski etxera bueltau, eta etxera bueltetako, arriskatu ez dugu behar lartzu, mendien askotan dago zori, lehen ez aipatu dut bezala ze faktore asko guk ez dugu zenak kontroletan, eta lebur jauzina da, adibidez, bat da, guk hemen gagoz, guk gure guleko, eta hau da nahi duten bizitza. Orduen, askotan jakin bihu bai arriskatzen, ze jolazean gagozen, jakin bihuzu nontza gozen argita garbi, eta jolazunen barruen baldin bazagoz, noski arriskatu beharra dagoela. Izango goztan, edo izango da momenturik karreran bizitzakoa, elur jauzi horren barruen nengoela, kriston erorketa, kriston sortzea hona zinen duen, aitortu beharra dut,
eta ez dakit, bizirik gau, ez dakit zaretik, zortea gaitik, ez nik uste zortea ere, bilatu egiten dala ez, eta guk topa egiten dugula. Baina kontu da, holako erronka baten, ez badozu arrizkatzen, baina ez dozu saririk jasoko, ez, eta toizino guztien zeharik eta egun hauetan zehar, arrisku pilo pasatu duguz, baina taldeko menagaz batea eta humore honakin eta bainetzu lan eginde, errespetuz, nik uste bueltan etorten jakulea. Futbolean bestalde igandeko derbia ate joka dugu, eguerdian jokatuko dute Anoetan Realak eta Atletikek Europara begirako norgehiagoka bat. Txuri urdinek momentu honetan 7 puntutako errenta daukate eta ondorioz zuri-gorriek aldea murriztu nahiko dute. Gaurkoan, bai Zubietako, bai Lezamako prentxaretoetan bi taldetako ikur izan dira protagonista. Zubietan, Xabi Prieto kapitainak hitz egin du, gogoratu bere etorkizuna erabakitzen ari dela, baina bien bitartean maila bikaina erakusten ari da jokalari donostiarra, eta Lezaman aritza durizen txanda izan da, aurrelariak Mestaian min hartu ostean 3 aste eman ditu zelaietatik kanpo, eta igandean Anoetan itzuliko da, Atletiken erasoko jokoaren ardatz izatera. Biak ala biek esandako hitzak entzungo ditugu. Partidu oso berdintxua, ez, gehienetan bezala. Espero dut San Mameseko partiduaren antzera, Atletik goian presionatzen gure atzeko irteera, eta hortik aurrera, nork eramaten duen pisuaren partidua, eta nor gaindetzen den. Ez naiz eta beraiek etxetik kanpo ondo ez ibili, uste oso talde ona daukatela eta posible daukatela Anoetan oso partidu bikaina egitea eta garaipena lortzea eta pentsatzen baldin badugu partidu erresa izango gala, uste gaixi guazela. Bai, gu Europaz hitz egiten dugu, ez? Txapeldunen liga sartzea bakigu oso zaila izango gala, zeren bitu ze talde dauzkagu gure gainetik, baina posible baldin bada borrokatu ingo dugu, momentu honetan puntu batera daukagu amets hori eta posible da azkenengo jardunaldietara hori iristea. Laizter ez, momentuz berririk ez, naiz errepikatu egin nahi, bakizu ezer pentsatzen dudan, denbora gutxi falta da, martxoan gaudeia, eta denbora gutxi barru erabaki hori hartu beharko dut, eta daukatenean, esango izuet. Aste osoa gutxura bera, aste osoa. Asterenetik taldearekin entrenatzen nago eta fisikoki nahiko ondo ikusten naiz, pixkanaka hobetzen, baina nahiko sano. Azkenean molestiak deno dauzkagu, baina izkioa batez ere ondo daukat. Arazoak ez ditut hainbesteko, argi dago beti daudela gauzak hobetzear eta hobeto ahal izateko, baina etxeko bi partiduak bat 3 golekin eta bestea gol bakar batekin, baina aurrera eraman ditugu eta etxetik kanpo egia da ez gara lain finibili, ala ere nik uste Sánchez Pizjuanen kriston partidua egin genula, oso ondo zen taldea, ez genuen sortea izan, baina nik uste itxura oso ona eman genula eta egia da Europa Ligako partidua ez zela hain ona izan eta ez genula aurrera jarraitu, baina nik taldea neko ondo ikusi dut. Derbiak beti dira partidu politak, denok jokatu nahi ditugunak eta denok irabazi nahi ditugunak eta partidu politak egandekoa. Bai, oso partidu garrantzitsua da nik uste biontzat, beraiek hor goia mantentzeko, gu ere goruntz begiratzen jarraitzeko, eta oso zuzeneko aurkaria eta zuzeneko aurkarien artean jokatzen dezunean partiduak 3 puntu baino gehiago dira eta badakigu garrantzia handia izango dula.
Esan da bezala, igandean eguerdiko 12etan jokatuko dute Realak eta Atletikek derbia. Eta noetan partidan dana jokatutakoa da Xabi Alonso. Tolosarrak gaur albiste da, izan ere Twitter sare sozialean iragarri duenaren arabera, denboraldi bukaeran futbola utziko du. Nazioarteko titulo guztiak irabazitakoa da, euskal futbolaren historiako jokalaririk onenetarikoa da Gipuzkoarra, eta bere talentua eta kalidadaren isla lagatu du bai Eibarren, bai Realean, bai Liverpoolen, bai Real Madriden eta egun Municheko Bayernen. Esan da bezala, denboraldiaren amaieran Xabi Alonsok futbola utziko du. Tira, eta futbol kontuei buruz hizketan segiko dugu bainat, baina tira, sareko saltxari helduta, izan ere, Barsak San Germainen aurka lortutakoa, epikoa dela, esan genezake epikoa, eta horrek sarean ere halako jartzuna izan duela. Bai, zalantzarik gabe, 87. minutuan Bartzelonak 3 gol behar zituen final laurdenetan egoteko, eta 9 minututan 3 gol horiek lortu zituen, eta ondorioz, askotan erabideen zoramena armaietan termino hori gaiendu egin zan Camp Nou, eta ikustezak zuen moduan, alaxe ospatu zuten, prentxapalkoetan zeuden kazetariek, euren kronikak, euren narrazioak alde batetara utzita, eta saltoka eta zinez adierazgarria izan zen. Izan ere, 9 minutu, baina haze 9 minutu, bukaerakoak denbora pasata. Bai, azkeneko segunduan egin zuen Sergi Roberto Kataluniarren azken gola, eta ikustekoa zen baita ere Unai Emeriren aurpegia, zurbil, izan ere Hondarribiarraren etorkizuna, ez dago bat ere garbi atzoko porrotaren ostean, baina arrasto luzea utzi du honek sare sozialetan. Arrastoa, ze jakina da gainera, batzuren poza, beste batzuen nolabaiteko amorrua ere antzeman ziteken, Espainian hori agerian geratu da. Bai, eta batzuen Kataluniaren egoera ez da... Zinez irudien, esan da bezala, 87. minutuan Bartzelonak txartela lortzea, baina lortu egin du, eta metafora hori baliatuta Carles Puigdemont Kataluniako lehendakariak hala azaldu zuen Twitterren, eta berehala ikusiko duzuen txioaren bitartez, berak ezer ere ez dauela ezinezkoa, aldarrikatu zuen, eta Bartzelonaren garaipena prozesu independentistarekin lotu zuen barkatu, eta honek hautsak arrotu ditu... Puigdemonten community manager esaten du bezala, ez? Bai, berak idazten omen du. Berak zuzenan idazten omen du. Tira, ez du meritu makala, abila izan delako, halako momentu batean asmatzen. Baina tira, abilagoak agian esan genezake, eta bai, pozik antzematen zaitut gainera, ez duzu diskutatuko, tira, txio batek izugarrizko arrakasta izan du. Bai, Euskal Herrian idatzitako txio batek, Bilbon idatzitako txio batek, gogoratu Paris Saint-Germainek... Bilbon idatzitako ez, ondo zehaztu zatu, baina... Bai, Bilboko erdigunean esango nuke, izan ere, gogoratu Paris Saint-Germainek 4 eta hutseko errenta eraman zuela Camp Noura, baina esku txik bueltatu zala, eta emaitza berdina eraman zuen 2015ko udan Atletikek Superkopako finalean. Eta hortxe, Atletikeko community managerrak eta kontu ofizialak... Hau bai ez da, hemen zalantzarik ez da, community managerraren lana dela. Bai, hemen zalantzarik gabe, eta sekulako arrakasta izan du, izan ere, 20 orduren buruan, 25.000 bertsio izan ditu mezunek, argi dago Atletikeko zaleak irribarrea izan zutela aurpegian mezu hau ikusterakoan. Tira, humorerik ez da falta izan, beraz, garaipen epiko honetan, Kataluniarrak behintzate atzo garaile, zentzu guztietan, ikusiko dugu, datazen garaipen zer pasako den, baina tira, momentu ze ez duten marka txarra ezarri. Tira, geurean berriz, EITB-ko polemikak ez du etenik izan, eta tira, etortzekoa da, miren Gaztañaga aktoreak egun zailak igaro dituela, ez da ez humore egiteko trantzia hori, baina oroar EITB hartutako erabakien baitan, barkamenak eskatu, tira, zurrumilo horretan baitan, humorerik gabeko iraultza, gorrengoen gabeko iraultza esaten da. Bai, eta la interpretatu du Joseba Iturriozek, ezaguna den barkamen mezu batekin, baina oso modu partikularrean egin dut ikusi ez, barkamena ere eskatzen iritsi direnak nola egin duten, humorea galdu gabe. Lo siento mucho, me he equivocado, no volverá a acudir.
Tira, honek ere buelta batzuk eman ditu, ezta? Bai, zarantzari gabe, izan ere humore puntua jarri du, azken egunetan ekinek zuk aipatu duzun moduan, oso egoera gordina bizi izan dute saio hontan agertutako pertsonek, eta bai honintzen baitak etxe hontan egindako adierazpenekin zein bereziki Josebe Iturriozek egindako mezu honekin, buelta eman diote nolabait ere egoerari eta bintzate irribarrea zigutela apurtuko. Bai, babesa emateko modu asko daude, eta tira, humoretik abiatutako nolabaiteko polemika izan da, eta humorearekin ere ekarpena egin izan diote hainbatek izan ere, ez da bakarra, humorearen aldarrikapena egin duena, eta tira, humore pikaro horrek funtzioa baduela ere aldarrikatu denik ere izan da, baina gehiago. Eta zalantzarik gabe, babes ugari jaso ditu Josebe Iturriozek mezunen ostean, eta besteak beste, Willy Toledorena. Hori ere ez da izaten, polemikitatik urrun. Ederki, eta bukaera aldera helduta, tira, badakizue, musikari ere tarte egiten diogula, agurrarekin batera, eta gaur, bainat, Tolosako Bonberenara joateko gonbitea egingo diogu gure entzulei, Estrikaila taldea, hilabete batzuz, oholtzatatik kanpo izan baita, eta laster, bueltan izango ditugu. Fernandoren ahotsarekin. Ferrapuaren ahotsa gidari dutela, tira, Estrikaila taldea, bueltan izango da, beraz, zaletuak bazarete, larun batean, Tolosako Bonberenan izango duzue aukera, eta doinu hauek beste entzungo dira bertan. Eta gure aldetik, besterik ez, badakizue, sare sozialetan, hor izango dituzuela, Facebooken, Twitterren, 11.eusen, eta nola ez, gurean gaurren, Gabon pasa. Gabon.